Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan berrekizun bereko berreketen biderketa eta zatiketa zelan egiten den ikusiko dugu. Aedaz aurretik, gogoratuko dugu, errepikatzen den biderkagaiari berrekizuna deitzen diogula eta zenbat aldiz errepikatzen den biderkagai hori adierazten digun zenbakitxoari berretzaile deitzen diogula. Biderketa eta zatiketa hauek zelan egiten diren ikusteko adibide batzuk jarriko ditugu. Sei kubo bider 6/5 egiteko egin dezakeguna zera da 6 kubo 6/6 bider 6 dela jakinda hori idatzi eta gero 6/5 era zabalean edo idaztea be. 6/6 bider 6 bider 6 bider 6. Berreketen definizioa buruan izan da, errepikatzen den biderkagai idazten dugu eta gero berretzaile gisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zenbat aldiz errepikatzen den idazten dugu. Baina, claro, adibide honetan egin dezakegu zenbakiak nahiko txikiak direlako, baina zenbaki oso handiak direnean ze egiten dugu. Bueno, formulatxo bat aplikatu. Eta zein da formula hori? Bi berreketen biderketa daukagu hemen, berreketak berrekizun bera dute eta berretzaile ezberdina, bai? Zein da eraiketa honen emaitza? Berrekizun bera eta bi berretzaileen batuketa. Beraz, adibidez, 2/16 bider 2/21 badaukagu, zer egin behar dugu? Zein da berrekizuna? 2. Zer jarri behar dugu berretzaile gisa? 16 gehi 21. Hau da, 2/17. Bai? Zatiketaren kasuan gauza bera gertatzen da. Zenbaki txikiak baditugu, adibidez, 5/8 zati 5 karratu, zatiki moduan jarri dezakegu, hemen 8/5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eta behean 2/5. Dakizuenez hemen zenbaki berdinak kendu ditzakegu, bai, 5/5 bat delako, eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 gelditzen zaizkigu. 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Eta berriro ere, berreketen definizioa buruan izan da, errepikatzen den biderkagaia idazten dugu eta berretzaile gisa zenbat aldiz errepikatzen den, bai? Zer egiten dugu zenbaki handiagoak ditugunean? Formula aplikatu. Zein izango litzateke kasu honetan formula? Bi berreketa ditugu, berreketa horien berrekizuna bera da, emaitza berrekizun bera duen berreketa eta berretzaile gisa kenketa, M, ken, M, bai? Orduan adibidez. 15/20 zati 15/8. Zer egiten dugu? Berrekizuna dagoen bezala idatzi, 15, bai? Eta berretzaile gisa 20/8. Hau da, 20/8 12, 15/12. Hau izan da guztia, gogoratu web orrialdean eta YouTubean jarraitu jakindun.